Gabriel Aresti Bilbon jaio zen 1913an. Merkataritza ikasketak egin zituen eta ogibidez Bilboko portuko enpresa batean kontu eramaile izan zen. Aresti izanaz eta bizitzaz proletario bat da. Ziur aski euskal literaturara iristen den lehen klase kontzientziadun proletarioa. Izaera honek arazo bat baino gehiago ekarriko dio euskal kulturaren ariak mugitzen dituen ideologia kolore bakarreko taldearen gandik. Baina Aresti gizon kultua da eta bi doain berezi ditu. Inguruarekiko sensibilitatea eta lanerako ahalmen sinestezina. Euskara ikasi eta urtebete buruan euskaraz argitaratzen du. Egan, Olerti, Anaitasuna, Zeruko Argia, Arragoa eta horrelako 11 aldizkaritan idatzi zuen. Euskararen batasuna zuen helburu eta 11 lan egin zituen haren alde. 1957an Euskaltzaindian sartzen dute eta hortik aurrera derrigorrez kontsultatu beharreko pertsona bilakatuko da. Bere lehen poesi liburua, Maldan behera, 1960. Urtean argitaratu zen, eta bertan gauzatzen du Arestik, ia 10 urte geroago Euskaltzaindiak euskara idatziaren eredutzat proposatuko zuen sintesia. Balio literarioa handiko liburu honetan, euskal literatura klasikoa eta modernoa uztartzen ditu Arestik. Orain, enago hor, ere mulatz horretan. Enaiz itzuliko, egundo sekuletan, abandonatu dudan aristi beltzera. Zendar pinetik hartu nuen bidea. Sentitu nun han lepoan ingudea. Baina, enun bihurtu bururik atzera. 1964. Urtean, poetaren libururik ospetsuena argitaratu zen. Harri eta herri. Bertan, gai berriak zekartzan. Iriko giroa, langileen arazoak, zapalduen bazterreratzea, hori guztia poema pertsonal eta autobiografikoekin nahasirik. Poema liburu honekin, Aresti erabat lotzen zaio garai hartan estatu espainiarrean egiten zen poesia sozialari. Ondoko lanetan ere, ildo beretik jo zuen. Esanen dute, hau poesia ez dela. Baina nik zanen diet, poesia mailu bat dela. Antzerkia eta itzulpengintza ere landu zituen, baina ziur asko kantariei esker egingo zaizue ezagun Gabriel Aresti. Estoka mairu taldekoek eta batez ere Oskorrik poetaren olerki askori jarri diote musika.